Gure modelen itxurarekin amaitzeko ikusiko dugu blokeak, nola jarri blokeak eta nola kudeatu pizka bat. Pentsatzeko da blokeak jartzea ala ez. Blokeek eman aldigut informazio interesgarria, baina batzuetan baita ere betetzen dut espazio nahiko pantailan. Eta behin aktibatuta ezin kendu. Orduan, nik egingo lukena izango zer, pentsatu, benetan, beharrezkoak diren, batez ere, kontutan hartzen badugu zein ordenagailu mota dituzten gure ikasleek. Ordenagailu txikiak baldin badira, Chromebook edo horrelakoak, badaukagu hemen, barra badia, barra hori, hemengo menu barra kendu alda, eta jarri berriro, barra horietan sakatuz, baina hemengoa, espazioa betetzen badu, behar bada espazio gutxiago geratuko da erdian, ondo ikusteko edo ondo kudeatzeko ikasleek. Ikusiko dugu, nola jarri blokeak eta, pare bat jarri edo. Azteko, aktibatu behar dugu edizioa beti, botoi hau da magikoa, askotan azten zaigu eta gaudelanean eta azten zaigu aktibatzea edizioa, egingo duguna izango da aktibatu edizioa, eta hemen ezkerreko menuan agertu da botoi berri bat, gehitu blokea. Sakatzen badugu, agertzen da zerrenda bat bloke pilo batekin, eta orduan hor ikusi behar dugu zein komeni zaigun jartzea eta zein ez. Azken berriak, adibidez posiblia da, bilatu foroetan, blog menua, datozen egutegia, hasiko gara horrekin, egutegi bat jarriko dugu, eta ikusten duzuenez, hor agertu zaigu egutegi bat, gelan kudeatzeko gauza batzuk. Hemen nik baditu ja bi bloke jarrita, mugitu aldira eta aldatu lekuz, gurutxean jarriz arrastratu eta lekuz aldatuko dugu, eta hemen daukagu menu txiki bat, baina gutxita erabiliko duguna jartzen badugu blokea, nahikoa da. Hemen, adibidez, egutegian, egilan ditugu baita gazta batzuk, baina orain egutegian ez dago zer jarrita, orduan ez da zer agertzen. Venga, jarriko dugu beste bat, posibila dena baitare, hemendik agertzen zen ikastaroak, hemen adibidez, jarduera baitare, eta biltzera nintzen, azkenengo erabiltzeak edo nola ikusi, eta hemendik egon behar da, azkenengo aldiko logo sarrerak, autosak eta, horrapen barra, duela gutxiko aktibitatea, gazteleraz bilatzen ari nintzen, eta, desberdia zen. Eta hemen ikusi aldugu, azkenengo momentuetan egon den aktibitatea modelean, ezta? Orduan, sakatzen badugu hemen, emango digu txosten oso bat, zein izan den azkenengo, egin diren gauzak edo, foroa jarri eta galdetegiak egin, eta blokeak, pentsatzeko dira, jartzen diren ala ez, eta nik gomentatuko nuke ikusten ez baduzue benetako erabilgarria, adibidez aterako diozuela erabilgarritasuna egutegiari edo horrelakoari duela gutxiko aktibitatea jarri. Bestela, momentu batean, irabaziko dugu espazio gehiago eta garbitasun gehiago jartzen ez baditu.